Ez da gauza berria esatea, beste leku denetan lez, Lekitxon zenolako zailtasunak dauden etxe bizitza batean modu egonkorrean bizi ahal izateko. Bizi osorako sorpetu gabe edo hileroko alokairu altuen prezio latza jasan gabe. Are gehiago, gurea bezalako herri turistifikatu batean, non hamarkadetan zehar espekulazio kapitalista eta bigarren etxe bizitzen negozioa izugarria izan den. Hain zuzen ere, arazo honi irtenbide erreal bat emateko okupatuak izan ziren Mosolomendiko etxe bizitzak 2013an. Duela 6 urteia da. Ordundik hona garatu da Mosolomendi. Etxe batean bizitzeko ezintasunaren arazo sozialari irtenbide erreal baterako alternatiba bat eraikitzeaz batera, herri mugimendua modu autonomoan antolatzeko baliabideak eskainiz. Urte hauetan, aurretik eraikin beraren erabiltzaileek ziren eta diren AEK eta EPA HH-rekin konpartitu du Mosolomendi proiektuak eraikineko elkarbizitza. Ordutik beraz, utzik egondako etxeek bizia hartu dute. 15 lagun baino gehiagok aurkitu dute behar izan duten aterpea eraikin honetan. Eta gaur egun ere etxeotan jendea bizi da. Horrez gain, azpimarratu nahi dugu Mosolomendiko proiektu kolektiboak bere esku dituen eta merkatutik kanpo dauden etxeak ez direla nahikoa. Eta etxe hutsak beteko dituzten antzeko proiektuen edapena ongi etorri izango liratezkela. Horregatik, 3 etxe bizitza hauen herritarron esku mantentzea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Lekitxon, merkatu kapitalistatik kanpo dauden etxe bizitza aukera apurrak babestea garrantzitsua deritzogu. Azalpen honen ondotik, etxeotako baten bizi diren bizilagunen kontrako etxe kaleratze saiakera baten berri eman eta salatu nahi dugu. Lekeitioko udalak Mosolomendiko 3 etxe bizitzetako bat kendu eta bertan bizi diren pertsona kaleratzeko ahaleginean dihardu hilabete batzutatik hona. Gainera, kaleratze hori modu ezin irregularragoan burutu nahian dabil udala, txantaje eta presio bidezko metodo zikinak erabiliz. Jendea bizi den lekutik kaleratzea ez da onargarria eta presioek eten beharra dute. EPA HH-i aspalditik ari da lokal egoki bat eskatzen. Eta hori da udaletik etxe kaleratze hau justifikatzeko darabilten aitzakia. Izan ere, eraikin horretan EPAko eskolak ematen dira. Eta azken urteetan espazio horrek klaseak emateko dituen baldintza desegokiak ikusita, EPAko arduradunek udalari leku egoki bat eskatu izan diote behin baino gehiagotan. Udalak egoera hori ikusita, aukera ezin hobea ikusi du Mosolomendiko proiektu autogestionatuari kolpe bat emateko. Hain zuzen ere, eskaera hori baliatuta, beraien asmoa bizilagunak kalera bota, etxe bizitzak kendu eta EPAren lokala modu horretan handitzea da. Udalak jakin badaki lokalen espazio horrek ez dituela EPAk behar dituen baldintzak betetzen, eta EPAk espazio bat behar duela. EPAk duen leku behar izana eta Mosolomendiko proiektuko etxek suposatzen duten etxe bizitzaren problematikarekiko alternatiba erreala konfrontazioan jartzea ez da zilegia. Ez da ezinbestekoa pertsona bat bere bizilekutik kaleratzea eta proiektu kolektibo baten parte den etxe bizitza bat deusestatzea ikasgelak egiteko. Bi beharrezanen defentsa egiten dugu eta horren araberako soluzioa exigitu. Beraz, egoera honen aurrean, hemen bildu garen eragileok baturik hurrengo eskaera eta exigentziak helarazten dizkiogu Lekeitioko udalari. 1. Etxe kaleratzerik ez. Mosolomendiko etxeak ez ikutu. Bizilagunak kaleratzeko helburuarekin egindako presioen berehalako etetea eta Mosolomendiko proiektuaren baitan kudeatzen diren etxeak bakean ustea. 2. EPA HH-ik duen leku egokiaren beharrizanari erantzuna ematea. EPArentzat espazio egoki, irisgarri eta iraunkor bat bermatzea, eta horretarako beharrezko diren kudeaketak egin ditzala, bestelako problematika sozialei erantzun kolektiboa ematen ari diren proiektuak kaltetu gabe. Aukerak badaude, jar dadila lanean. 3. Mosolomendiko etxeetan erroldatzeko jartzen dituzten oztopoak berehala kentzea eta etxeotan
erroldatzeko egindako eskaerei erantzun positiboa ematea. Bizitzaren lekuan, etxearen baldintzak edozein direlarik ere, erroldarik ez egitea ez da legala. Udala derrigortuta dago erroldatzea burutzera. Ondo ezagutzen dugu arautegia eta egiten ari dena ez da legala, ilegala da. Errolda izateak oinarrizko laguntzetara sarbidea izateko duen garrantzia dela eta errolda egiteko oztopoak berehala kentzea exijitzen dugu. Azkenik, azaldutako puntuak bete bitartean, antolatuko diren mobilizazio deiekin bat egiteko eta beraietan parte hartzeko eskatzen diegu Lekeitioko herritarrei. Prentsaurreko hau eman duten eragileak Lekeition langileon elkartasun sarea, Lekeitioko Gazte Asanblada, Potxuak Martxan, Mosolomendiko bizilagunak, Ernai, Ongi etorri errefuxiatuak, Senegaldar talde bat, EH Bildu, Sortu eta Lekeitioko diabruak izan gara.